Hainbat izan dira gizakion lan egiteko moduak, antzinatik gaur egun arte. Lanpostuen egoera zuzenki egonda lotuta gizakiok lortutako teknologia aurrerapenekin. Ez da raroa pentsatzea gaur egun gehien behar diren lanak etorkizunean gizakien beharrik ez izatea. Gaur egungo lanpostu demandatuenen artean, dendariak, gidariak, liburutegietako langileak edota hizkuntza itzultzaileak ikus ditzakegu. Baina, hauek denak etorkizunean aldaketa nabariak izango dituztela pentsa dezakegu. Etorkizuneko lan baldintzen inguruan kezkatzen diren adituei arazoa iruditzen zaie adibidez adimen artifiziala. Adimen artifizialak ekar ditzakeen onura guztiak bestalde utzita, makina adimendunak gizartean sartu ahala, hainbat gizakion lan egiteko beharrak baztertuko dituzte, hauen bizimodu prekaria sustatuz. Jadanik ikus ditzakegu supermerkatuetan automatikoki korra dezaketen makinak, edota laizter merkaturatuko diren auto autonomoak, kamioi edo taxi gidariei lanak enduz. Honez gain, globalizazioak ere badu bere tokia etorkizunean gainazarriko diren lanpostuen aukeraketetan. Herrialde pobretan eskulana merkeagoa denez, enpresa handiek bertan jartzen dituzte beraien lantokiak bertako langilei prekarietatea murgilduz eta hemen lan egiteko aukerarik eman gabe. Hurrengo urteetan, informatikaren inguruan 11 lanpostu ezberdin sortuko dira. Beraz, informatikarekin zerikusia duen atalen batean editua izatea gomendagarria da. Baita ere, elektronika eta mekanikarekin adituen beharra beti izango da beharrezkoa, eta teknologia sortu eta konpontzea alde batera utzita, dronen gidariak beharrezkoak izango dira, eta edozein lanpostu telematikoki egiteak ere lagunduko du honen bizi iraupena luzatzeko. Baina garrantzitsuena gustuko duzun lana gogo sartzea eta honi erabilgarritasuna aurkitzea da.